denoi ongi etorri txorienera beste egun batez. Gaur errezeta klasiko bat, tradizional bat. Frantsesa, ez dakit frantsesa izena bai. Izena bai, baina, bueno, gero argituko dio. Nik uste dut, zenbat errezeta zautu ditugun. Egia da normalen askotan, uste izan ditugula, kanpoko asila eta frantses sukaldariak asmatutakoa, baina hau ez. Hau ez. Ez da beraiena. Parisgo entrekota. Bai, Paris saltzan, ero nola izan. Hori da, bai. Baina ez da frantsesak ero ikusiko dugun ondikan datorren. Eta, bueno, ikusten dituzuenez, osagai pilo bat ditu. Egia esan, gehiago eduki litzazke ere, baina gaurko zonekin nahikoa dira. Ikusiko duzue aldaketa berezi bat egon da. Entrekota sekretuaren gatikan aldatu da. Bale. Beste era batea egiteko, beste forma bat, beste haragi batekin, eta ikusiko duzu, baino lehena bizi, zigor, zuk zer egin behar zu? Baineria benetan frantsesa da, menier saltza prestatuko dugu, normalean mi arraina egiten da, baina aurten ni gabonetan itxaso jarrarekin probatu nuen, oso ondo geratzen da, eta benetan errezeta erraza, arek bai lau osagai dituenak, eta oso ondo geratzen dana beti. Oso ondo, hasiko gara sekretuarekin, eta ikusi nahi bali baduzue nola egiten den, ira. Saltsa egiteko gurina, tipulatxoa, baratxuria, espeziak, antxoa eta esnegainarekin ondo nahastu, gero irabiatu eta bestalde zartagi beroan sekretua alde batetik eta bestetikan egin. Azkenik patata fregituak. Bueno, zigor, ikusten duzunez, osagai pilo bat daude, ia denak saltsa egiteko, Saltsak dauzke osagai guzti hauek eta gero bestalde sekretua, zartagian pasako ditugunak, eta patata frijituak. Beraz, denbora gehien hartzen dituenak patatak direnez, egingo detena da zuritu, labanarekin patata frijitua moztu, eta olioan frijitu. Ondoren ja, saltsarekin hasiko nahi. Oso ondo. Bueno, zuk esan duzuna, hemen errezetako, saltzarako, lehengo eta behin. Sekretu kontua dauzkagu txorienen, lehengo eta behin, sekretua kozinatuko dugulako, eta saltza hau sekretua omen dalako. Osagai baino gehiago omen dauzka saltzak, eta 3 pertsona bakarrik ezagutzen omen dute. 3 pertsonak. Hemen frankizi bat sortu dute, Café Paris frankizia, eta daude jatetxe ezberdina dauzkate. Bat Madrilen dago, eta beraien menuan bakarrik hori dago. Entrekota Café Paris saltzarekin. Eta hori patata frijituekin. Ez daukate beste ezak, hori eta postrea, etxean egindako postreak. Hori bai, esaten ditute, 27 euro balio du menuak, eta nahi beste patata janal dituzula. Ni izan naiz bertan. Eta? Nahi dituzen patata guztiak, Eta ez dago aldatzerik, esan, ni nahi beste entrekote ezin dut jan. Hori ez dizute osten, Ez. Patatakin. Kontua da, hau, Madrileko nik, albiste bat irakurri nuen, Madrileko jatetxea honen, frankiziko jatetxe honen inguruan, eta honek, hilabetero 15.000 entrekot saltzen dituzte. 3.500 kilo baino gehiago. Zenbat dituzte, ba? Uste dut, 4-5 jatetxe dauzkatela munduan zehar, olako bat. Eta hori, hilean 3.500 kilo entreko saltzen dituztela gutxienez. Gero, saltza, bidali egiten diete Suitzatik egina. Hor jat, piztat, Suitzarra da. Suitzatik bidaltzen diete 2 tona terdi 2 hilabetero. Ez, tona terdi, parkatu. Tona bat eta erdi, berdin zait, pila badala. Eta saltza ja prestatua dator. Hau da, orduan beraiek inbar dutena da, bakarrik, momentuan patatak txekoa dira, noski? Eta gaina hor, barietate bereziak erabiltzen dituzte, hemen uste dut, hor Madrileko hortan, Galiziko patata berezi batero erabiltzen omen dutela, hori gustatzen zaielako, eta gero, entrekota, kalitate honekoa, eta saltza hau. Eta saltza hori, sekretua jakiteko, sekretua dela, inoke, ekarri dite inda. Gurina daukela, saltza hori seguru, pila bat. Armiz, errezalda honen historia, Genevan hasten da, 1930 urtean, eta hor zeuden Bouvier familia, honen zeukaten Le Coq d'Or, urrezko oiarra, jatetxea, eta beraiek asmatu omen zuten errezeta saltza hau. Kontua da, beraien alaba, eskotu zela François Dumontekin, eta berari pasazioten errezeta. Bere zenarrai, beraien alabak. François Dumontek Café Paris jatetxea sortu zuen, eta hor egin zen famatu, eta hortik aurrera hartu zuen izena. Horrenegatik ezagutzen da, Café Paris izen moduan.
Osagaien artean, badakigu, Armintzak esan duena, gurin pila daukala, kurria daukala, espezia ezberdinak dauzkala. Baina, esan dagoa, originala, benetakoa, uste dut, 3-4 pertsona besterik ez dakitela, honen François, honen 3 seme alaba dauzka, 3 horiek, eta beste batek pentseta dut. Bai, eta gaina, ez da, notarion batek erolako, batek hori bakarri. Hori, bueno, hemen aipatu izan dugu, hemen. Coca-Colarekin edo pasatzen dela, ez da? Baina, marketinga. A ber, nik gaur egun dauden aurrerakuntzakin, ziur ezin dela makina batean, ez dakit, txokolate bat sartu. Eta makina horrek ezin dizu batara, ze neurri, azukre, ze neurri, kakao, ez dakit, denborak eta gian ez, gauza batzuetan, baina, ez dakit, ezin du atara. Ez deten ondo ulertzen da, zenek egiten duen errezeta hori? Beraiek egiten dute errezeta hori? 3 pertsona horiek egiten dute errezeta guztia egunero? Bai, olako frankizi bat... Langileak aldauzkate hori egiteko. Eta langileak balen badaukate, beraiek gehitzen dizkiote neurriak, ez da? Olako frankizi handi bat daukatenak, zu guztuz, imaginaitu zu zukaldian hartuta, chef, jetxi, zure ordua da, neurriak. Eta dana begiak izten dituzte momentuan, jartzen dituzte olako kasko batzuk. Zukaletik atera, ez da? Nausiakan, 5 palaka da hau, 4 palaka da hau bestian, aztu, eta jazta, ekipo, egin da. Eta dana, kentzen dituzte hori, eta ja, gore egoten da. Hori egunero, ez da? Hori, bueno, hainbeste kiloko saltxar. 2 hilabetero tona terdi Madrilera. Bestetara ere, bidaliko dute. Nik ez da, zaila da imaginatzea, baina, bueno, ez da, agian sisteman bat eukiko dute arek dosifikatzen duela. Arraro, egiten zain. Kontua da, bueno, fama ospea badaukala eta esan dako, hauen jatetxetara, juten zara, eta bakarri daukazu, hori, entregota saltza honekin, nahi beste patata jateko, eta horri bada pixkat ere, beraien ikurra, batzuk esan da, horre funtzionatuko du. Bueno, montatu dituzte jatetxe batzuk, orduan funtzionatzen duela. Funtzionatzen du, ni behin egon naiz, Madrideko jatetxean egon naiz, eta egia esan behar dut, ondo jaten dala. Ondo jaten dala, gainera prezioz ere nahiko ondo, kalidade prezioa oso ondo. Gainera, patatak nahi ditxezun guztia ian ditzazkezu, eta seguru, ondo dijoala, ze beti beteta, deitu egin behar da, erreserbatu. Toki hartzeko. Toki hartu behar da, bai. Bueno. Ez da, gure berzio egingo du, esan dako, eta gaina saltza, sekretuan saltza batek, ze hobeto, sekretua ditzen den haragi bat, ez? Baina ez esan. Ez. Hor, teoria ez eta izena honena bak, zegatik dan, sekretua esaten dute, harakinek berai, bazekitela atal gozoena ero txerriaren atal oberena dala, eta beraien dako gordetzen zutela sekretuan, eta izena hortik omen datorrez. Sekretua dela eta harakinek beraien dako gordetzen zutelako. Hau, azkenian dago, sekretua dago hemen besapia izango zen, atzekaldian, txerrian hemen, gaina bada piezat ateratzen nahiko ez dala erraza, eta orduan, bueno, normalian ezautze ikusu, hemen sekretu iberikoa gusten duzuenean, bada haragi bat hor, koipea daukala zuntzartean, oso zaporetsua dana, normalean gutxi, hau bada haragi bat, nik etxean egiten dudan, batzuei agien atzera egiten dira pixkat, txerria gutxi inda jatea. Gure etxean gutxi inda jaten du, hau da, nik sekretu etxean prestatu izan dudanean, hartu eta sartaia tope jartzen dut, bizi-bizian, buelta eta esan dezagun, neko gorri aldera erdi ingurua jaten dugula. Eta gure umeko lan, eta xamurra geratzen da. Gehi lehortzen baso, ni ez zaten beste gustatzen. Arrozakin zerbitzatzen dute, plantxan bere hortan, txingarretan erreta, labian, nik temperatura basuan egin daukat. Atzo pixkazuke kontatzen zen duna, biribilki egiteko moduan, ez? Honekin ere, temperatura basuan egin alda hartu, euki ordu batzuk utzean ontziratuta, 65 graduko temperatura kontrolatu batean, hor ordu batzuk izan, haragia xamur geratzen da, eta gero azkenean gorritu bat ematea besterik, ez da, sartai bizi batean, ez da, hola oso goxua geratzen da. Gaur egun, sekretua, ez da, horren sekretu, ez da sekretu, eta aukera daukazue, zuen arategitan, supermerkatu handitan ere saltzen dute. Oso erresa aurkitzeko. Eta,
esan dakoa, hau bai dala haragi bat, buelta eta buelta jateko, ez daukala komplikazio handirik, eta txamurra pixka bat jateko. ateratzeko egunerokotasun horretatik, ez da? Ze hobeti hamburguesak edo entrekota edo ez dakit. Betiko oi asko xerrak, hortikan ateratzeko pixka bat, beste haragi bat, gainera momentu batean egiten dana, hor oso errex egiten da, oso goxua dago, eta bueno, pixka bat aldatzeagatikan, bida. Eta prezio aldetik gainera, ez da ondo dago. Ez dira karestiak, sekretua egia da, iberiko hartzen baduzue, noski, karestia izango da, eta gaina, eta nabaritzen da, zapore aldetik eta, agian, pixka gogorragoa da, eta dena, normala da moduan, azkenien da, txerri bat, iberikoa normalean hauek ibiltze dituztenak, ibiliten direla, hoien kirola iten dute esan dezagun, eta beraien giharrak eta nahiz eta hor mugimendu, lasai, muskulo lasai badan hori, mugimendu gehiago daude, hori da eiza bezala, ez? Eiza azkenean zaporetsuagoa da, baina batzuei oso fuerte iruditzen zaie, baina zapore askoz gehiago doka, behi bat konparatuta, geldi dagoen behi bat, jan, eta bustana muitu besterik ez duen, izatza mugitzen duena, eulik kentziko, harek besterik ez du egiten. Horrena, bale, baina, eta hauen iberikoan presioan pixkatik gotzen da, baina bestela horrelako pieza bat, ez da egit, bi pertsona jatekoa 6 eurotan erogoten da, eta ez da iruditzen horan. Garestia dani. Ikusi dozu, zigor hemen egin detena da gurina nastu, pixka bat berotu, ziot sua oso fuerte jarriko, nahiko baxuan utziko dut, hemen tipulatxa eta baratxuria sartu ditut, ez dut nahi asko erregosi, suabe, eta bitartean hemen zer ingo dut, kaparrak eta antxoak txikitzen joan. Ondoren, onera nastu, ze saltxak ez den nahi zati oso haundirik izatea. Hor, zatiak saltzan pusketak ikusten dira, ero birrindutako saltza bada. Ondoren birrindu egingo dut, bai. Bale, eta zujuntzen jena hor, jantzen duna beraien jatetxean, saltza lehun bada. Esango nuke lehuna dela, ja duela pare bat urte gutxinez junitzen, eta gogoratzen dut danez, nahiko lehuna zan. Ez buruan oso zati haundirik zionik. Eta haragia, hor, aukera, esate izute gutxi egin da, ondo egin da, ero beti berdin egiten dute. Aukera daukezu. Aukera daukezu, ez? Bai. Ez da, gero saltza gainetik botatzen diete, eta listo. Saltxarekin etortzen da, hori da, eta ondoren, patata frijituak. Eta entxalada elkartzen dute ere. Letxua entxalada, eta hori da menua. Ez da hogei horik. Gero postrein bat bazegoen, baino... Ya está. Bueno, guk hemen txorien... Nik beti esaten dut, zigor, azkenen exitua edo izateko, batzutan, gauza bakarra einezkeo ondo eginda, listo. Bai. Badaude holako. Eta badaude toki batzuk gaur egun, ez dakit, juten dira hartu eta herri txiki baten, eguneko menuen, hori. Babarrunak, zenbat toki daude gaur egun, jendia bakarrik juten dela leku, toki batzuetara berez espreski babarruna jatera. Eta hori hartu, eta hango babarruna, hango babarruna die ikusgarria, eta gainean jartzen zuten lehen bezala, ez? Hartu, jarri ontzia eta hartu nahi beste babarrun da jan lepo. Eta horrekin, gaur egun hortara juten ari da jendia, betiko gauzetara, gauza errezetara, eta bi gauzekin ondo prestatzen baituzu. Nik galdetzen diaten zein da zure janariri gustokoena edo? Nik ez dut inoiz esaten bat, egia da arroza dola oso gustoko dutela, baina nahi gustatzen zaitena da, edo toki batera joaten ezenean, bertako espezialidadea jatea. Hau da, jakin nahi dut, bertan ze egiten duten ondo, nahi gustatzen zaita adibidez, arroza. Baina igual toki baten ez dute arroz ona egiten, horregatik ez dut arroza eskatzen. Nahi gustatzen zait jakitea bakoitza zein dan bere espezialidadea eta zer egiten duen ondo, eta hori dastatzea juten naiz. Eta hauza hokoa hortan ze garrantzitsua da, entzun besteei, eta kasuei. Eta oso ona bada, eta zenbat egiten dute jakin toki bat, eta ez jende gehiagik joteko sekretu gorde, ez dute kontatzen ez. Eta horretan ere, zenbat guk hemen ikerketa kuriosoetaz deitzein du, beste ikerketa bat atara zuten, gizakia pertsona gutxienez 13 sekretu omen dauzkagula, gordeta, gure bizitzan. Gure bizitzan 13 sekretu ere gordetzen dituguna, eta hor, batzuk, ongo dia, nik egia, nik badauzkat sekretuak, inok ez dakizkena, nik uste dudala inok ez dakizkena, nireak, oso nireak direnak, eta sekula ez dudala kontatuko, egun hartan, ni bota niola
harri hori, aleseri, baina hori ez du sekula esango. Hori sekretua da. Bira, ni gainera ez dakit gezurrik esaten eta ni segituan harrapatzen dit. Adibidez, nire neskak edo zer gauza Zurentuen momentuan daki. Ni aurpegia ala bidatzen eta ia momentuan daki. Zuen turroia nola iten dira? Ez ditut esango. Ez dut esango. Almeiz, venga, oterreko, utzi geratzen ekipo, utzi geratzen momentu baten. Hau, hemen geratzen da. Ez daki dela gezurrik esaten, ez dana kontatzen dutela. Ez berriña da. Bueno, egun hauetan nire janaria dastatu dituzu eta nik ondo disimula dutu esan duzu. Gozo daude, ona, oso ona. Ona zuden, horrez neon gezurrik esaten. Baina egia da hori gure bikotek hortan nik ez da gitu, gehiagik izautzen diguten, gu txarraka den. Bai, zuri ere. Bueno, nik egia esan, ez diga guzurrik esaten nire bikotiai, eta orduan. Nik ez, baina... Ez balin badezu nahi zerbait, galdetu balin badezu eta ez balin badezu nahi kontatu, igual... Nik hemen aipatu nuen, entron olako psikologoa daitu nuen, eta olako irratiko elkarrizketa batean, danek esan, zer letxe, gezurra konta, zer izin bar gara, iriki-irikia liburua bezalakoa, gara guaiena dana esaten dugu, dana kontatu, ez, anoizia hemen, a ber, ez gezur lodik ez, potoloak ez, ez da izango, munduko sukaldari honena naizela, izan hel daiteke, baina naiz, baina nahi dut esan, gezurtxo batzu noizian behin, holan, bueno, saltza pixkat, perfektuan nor da? Ez. Nei kostaite zait hor. Bueno, eta sekretua gordetzea? Ni bai. Ona zara? Bai. Ez que nik normalen hola gauzak ez ditut asko kontatzen, eta horrela, ni nahiko barruko ia naiz eta barrurako gordetzen ditu. Ez dut esan nahi hori ona da nik, igual oso txarra da, baina horrelako irekitzia ona da. Igual ona da, bai. Eta bueno. Baina badago jente batzuk, nik hemen inoiz anekdota kontatu, gu daukagu lagun bat, ari esatea sekretua kontatuko, ja, jartzen da holan, urduri. Bai, esan nik, isilik ez dut esango, inori ez dut esango, inori. Eta guk erabaki genuenean esatia hori, ja, aurdun ginela, eta jendeari esango geniola, hori, bakizu, lehenengo, hori, itxan, nimarti 3 hilabete, dana ondo joaten dela jakin arte, eta gero ja, esan, bueno, gu, bitza, peste batzuk, aurreneko hori ja agertzen zaie falta ero, eta aurdu nago ja zehitxu nazten di, eta ez, guk, itxoin denporatxo bat, eta erabaki genuenean jendeari esatea jo ginen da, torri, sekretua gordeko dituzu, eta bai, aurdun gaude. Ja, momentuan ja, ez? Ez diot inori esango, ez diot, urrengo gunean, bikote, zorionak, eta... Txaka, efektu baitzun, gure sekretu txikia, ja, mundu guztia daki, eta listo. Bueno, a ver, kontatu hemen pixka ze jendeak galdu inda, juntzara osagai ezberdina botatzen, saltzara eta zuentzat hau ez da sekretua. Guk, erakutzi guzu. Hori da, azkenean saltxak, ikusi egun osagaiak, pixkanaka, zartaira bota ditugu. Beraz, hasi naiz gurinarekin, bale? Gurina hortu danen, tipulina eta baratxuria gehitu diot, pixka bat erregosten utzi diot, eta ondoren gehitu dizkiot, bertan euskan, espezia guztiak. Gero, orain bai, bota diotena izan da, whisky edo koinak puntxu bat, orain egiten ari dana da lurrunarekin, alkola joaten ari da, eta orain azkeneko espeziak botadako dizkiot, Ea kurria etortzen dana, Kurria dake, bai. Kurrian usaila bat, lehen, sudurra sartu duta, gain eskaia eta bota dizkiozu. Eta amaituko dut perrexil pixka batekin. Vale. Ja ikusi, nahiko kozinatuta dagoela barruko osagi guztiak, perrexil pixka bat, eta listo. Orain ingo detena da, birrindu. Hau dena, pixka mentxe utzi, zutan, ikusten dezutze kolorea dauken, gurina eta oso dena koipia gorak ateratzen da, itxur osoa. Oso krematxua. Eta bukaeran gehituko diot esne gaina. Esne gaina daka. Hori, igual hementxe botako diote, bai? Oso ondo. Hortxe. Eta hementxe gure saltxatxoa. Ikusten dezunez ez da oso harina, ez da saltxa oso harina, bai gurina askorekin, esne gainarekin, espezia askorekin. Saltza hau da... Baina araiarekin oso ondo dijo. Ni laguma neukan, okina sala eta berak pixkat esatea zuen, ez? Kejatzen zen, denak ez, ogiak izendu iten du, ez. Ogiak izentzen du, hau bustitzen duzunean. Ogiak, ogia janin behar da, neurrin jaten da, baina askotan ogia nun jaten dugu eta nola, ez? Eta egia dazuk, ni ba naiz, ni horrelako saltza bat eta jartzen badiate,
nik ulertzen dut Hau da, hor... un berezi baterako. Ez, hola. eta garbiketako norbait dagoela hor lan, eta hau ez dela saltza bat oso erosoa garbitzeko, eta nik lagundu iten diot, eta platerak saiatzen naiz garbi maira bidaltzen. Eta Nik ogiarekin... beti esaten dut. Ez saltxak, ez ogiak, hor uidanak ez du gizentzen. Ez, guk gizentzen. Gu gizentzen dugu. Bai, Guk erabakitzen dugu, eta... Bueno, Bai, baina argaltzeko... nik pixka bat ere beharko nuke. Gizentzia, bai, ez da? Ez da, oso gozogile normal hau, ez da? Gozogilek ez daude gozogile osea, jendia... Nik esatzen jo dena, danetik da. Danian danetik da. Baina gutxi. Bai, Ez dakit. Baina hori nik beti askotan esan ziaten, eta gozote, eta hor jatetxe gozotegietan da, ez zaite, guri usten digute pikatzea, baina ez kaskenean, ez duzu gogorik eukiten, ez? Eta egunero berdina egiten duzunean, oraindikan eta gutxigo, ez da? Ez dizu, ez da, ni banez pikatzeko, eta lanian nagonean da, gustatzen gauzak probatzen da pikatzen egotekoa. Baina, zuk eguneroan, imagina, palmera, txokolate palmera, turroi artean da ez dakit zer. Gauza da, egunero berdina egiteko baldin badezu. Keba. Eta argaltzeko hobena, hori aekak ekarriko digu, korrika dator, eta korrikarekin, behitu, legunean media bota zuten. Ze velozitatera, osea, abiadurtara jun behar dan, eta ateratzen kilometroa 6 minutu eta piku. Berez, neiko motel dala. Baina jendia asko kilometro asko egiten. Bai, eske kontua da, ni normalean asko hartzen ditu gaueko kilometroak. Gaueko kilometroa da, jende gutxi egoten den kilometroak, eta kilometro horiek izaten dira, gauekoak izaten dira, normalean baliatzen dituztenak azkar joaten. Bale. Rekuperatzeko, ze normalean egunez egiten direnak asko herri garrantzitsuetatik pasatzen dira, eta hor, kale artetik ibiltzen dira asko, eta ritmoa asko geisten da. Eta hor askotan, behi oindala 2 urte, nire semeekik hartu zuen Abadiñon, berari suertatu zitzaion, ikastolan egin zen sosketa, eta kasualidadez, nire semeari tokatu zitzaion, eta han juntzan, eta hauek poliki joazin, eta gero hartze izu da pertsona heldu batek, eta poliki doa. Orduan, gaueko kilometroak urkiolei gogen duen. Guri tokatu zitzaion, hartu, Abadiñotik, Durangalde guztien gendun, gero urkiolei gon eta Otxandion utzin gendun. Hor askotan da, esatezu, superrondo noa, eta bapatean Otxandion zaude, eta esatezu. Ai, ama, eta oin etxera joan behar dut. Ostra. Oin etxera joan behar dut. Nik gogoratzen dut, nik Tolosare etorri dira, korrika pasada, eta ez bala bate motel, Nik uste 6 minutu baino azpitik antzala, Nik uste 5 minutu hortikan, eta aldapatxok bat zeuden. Lasai lagunok, ze hor, aguantatzen da, baina korrika pi arrazten da, atarratzen hasten da, eta, guk hemendik animatu nahi dizuegu denoi, gerturatzea berdin da kilometro bat, 5, 10, 100, garrantzitsuna, baina parte hartzea da girua, gainera ziurrenik gure zuzendari nagusia hor jungo da furgonetan, tokatzen zaio gure zuzendariari furgonetan jutea, ero ekusi du anuntzio ematen berak gidatzen, ez da hilo, bea tokatuko zaion jutea, eta hor telebistako jente ezagun ekusi du horko anuntzioan eta zara la jokoan, hor anuntzioako bakarrik intzen dut, nik uste no Alko zenuen eta korrika. Ni lehenengo edizioan korrikakoan egon nintzen, argazkia badaukat hor non bai, baina ez dut aurkitzen, badakik gogoratzen naiz, gau ez pasazti dela, segu auzo txiki bateko gara, eta handik egia da, hori askotan jendeak esaten du, urten gure herritik, behintzat egunez pasako dira, ze beste batzuetatik basaltzen dieko, izaldeko ordu bitan, 2, 4, eta beti egoten da jendean, hortik musu handi bat hor egoten eta egongo zareten guztioi, eta bakigu milaka batzuk izango zaretela, eta korrika bakarrik ez da egiten Euskal Herrian. Korrika egiten da, gero Katalunian egiten dute, Euskal diaspora dagoen toki guztietan korrika egiten da, eta mundu guztian zehar, egun hauetan korrika. Zigor, patata frituari oso gutxi faltan zaio, saltxa ikusi dezu, hemen birrinduta, eta saltxarako, oso ondo dijoa. Probatu, zer iruditzen zaizun? Ze ona. Onda ez da? Zapore pilo bat dauka, gurin pilo bat, oso ondo dijoan saltxa bat da, eta saltxa honekin egin dezakezuena adibidez da. Papel film batean bota, txurro bat egin, eta hori hotgailuran utzi. Eta hurrengo egunean adibidez, atera gortu egiten da, gurin pilo bat daukalako gortu egiten da,
txurro moduan geratzen da, eta aurrengo egunean, haragia egiten duzunean, hartu txurro hori, moztu xerratan, eta hartu xerra bat jarri. Haragiaren gainean, eta hori, bida, saltxa moduan. Beraz, saltxa honek asko irauten du, sartu ozgailuan, eta hurrengo egunean edo erabili ditzazkezue. Eta ez da berotu behar, baizik eta jarrita haragiaren gainean. Sekretu hori kontatu izu zuretzako bakarrik. Ezin zen un sekretu hori partekatu, Armin. Hemen dena partekatu behar dugu. Vale. Krukotxo horiek jakin barruten. Bueno, esan dago, iragarkian, nik hori izan dut gure jefa gongo dala, agertzen dalako bera itokatu zaiolan paketeri lanetan agertzea, eta, bueno, niri, zuk hori ez dakizu, pasarte hori, ez? Sekretua da, niri mozorrotu nindutela holan, Drag queen moduan ez da zueko zizuk? Ez. Hobeto ez, jarra, segi. Zer gatza botako dizuta, eta piper beltza botako dizu nire. Bueno, Albina Starbucks agertzen zaigu lora zain bezala baita, eta berak ere agertzen da, eta bueno. Baina hori noiz izan zen hori ba? Hori noiz izan zen? Zein. Ana agertu zana hori, oin korrikako anuntzioan agertzen da. Vale. Hemen hori gozu. Hori da. Bueno, nik honekin jarraituko dut, hemen ez dugu ezer entzun, eta ingo detena esan dizueten bezala, pasa alde batetikan eta bestetikan, minutu bat, 2 minutu asko jota. Hemen hau da nahi aprez dauket, eta listo. Hauek adira irikatzen, Albinan tituloa gaizki esan delako, Stardust. Stardust esan dut. Hombre, amerikano azentua esan ego, Stardust. Ero bost txikle hauan zartxuta esan aldezaket, baina horrelako, baina berak glamur horrelako, Stardust. Bueno. Lantalde honekin benetan, seriotasuna ez dago. Guk hitz egiten du bakoitzean, hori esan dut. Holan daude, ezin gara kontzentratu. Legunean be, ez da ginungo Elizako kanpaia josi judu. Bueno, holaxe, egunero. Baina, bueno, hori ez da galdu behar sekula. Ze garrantzitsua, lan literako garaian. Baina, ondo pasatzen dugu, hemen. Nik uste du baiet, lanaren ni beti esan du, lanera jute egunero gogorra da. Lanean giro hone izatea, lanaren uneko 60 da. Zepestean naia, bueno, bai, jefazo ematek ikutuko izu, pixkat belarrik ikutuko izkizu. Kanpaiak esan bat. Hori atzeko esan dute. Gero beste ematek, ez dakit, berandu iritsiko da, ez da izan. Baina giro honean bazaudete. Eta gaina tartean janaria baldin badao, ezin daitzen atera gaizki. Hori esan da, ze tokatzen zaizu hurrengo honek hartzeako oso gintzatik. Ez, hau ez. Honekin garraitu behar. Vale. Bia, goatzen lehenengo egunean, iritsi lehenengo egunean, eta kaixo esan horretikan, eskutxik, Armin eskutxik. Hurrengo egunean, etorri nintzen, errosko batekin, horretako pi batekin. Hori da, sobratu zitzaiena, Euskalo izan gainoan zokatela ikasi nun. Baina, hori nire, Armin, edukazio kontua da, nire aitak erakutsi zean, toki batera zoazenean, beti zerbaitekin, Juan. Berdin da, txokolatina batzuk, esateko bat, holan, txokolatina batzuk, opilen bat, baita ardoa, gazta. Aitak esatez didan beti, oso seinale ona dala, norbaitek atea hankakin jotzen dunen. Hori, Zergatik, horrek esan nahi du, zerbait eskuan daukala. Esku okupatuta da dut, hankakin ematen duzu. Orduan, hankakin atia jote bale madue, hoi, seinale ona, zerbait ekarri dula. Ni buruakin ematen dut. Zuk buruakin, Ni hola nao, eta jo, pam, ero timbria, eta hori ere umei erakutsi behar izan dira, Timbria jotzen dutenean, ez da, txiklia ero, atzamarrian ero. Bueno, utzi behar momentu bat, honei pixka bat falta zaio, pare bat minutu, hau, erregoxi egin behar du ondo, igual, oain ingo detena da pixka temperatura jetxi, ze bestela kanpotikan erre egingo zaiz, eta prez dagoenean, patatak atera, olioa kendu, eta plateratu. Bueno, Zigor, patata frigituak atera ditut, paperean utzi ditut olioa askatzeko, eta hemen sekretua, gure sekretua amaitu da. Oso ondo. Ez da sekreturi, ez dago sekreturi. Txorienen ez da sekreturi. Hori da. Orduan, hemen patata frigitu batu botako diziot onduan. Vale?
saltza ze botaten diote, aldamenean ekartzen duzu, beste ontzi batean, ero gainetik botaten diote. Ba, ja ez gogoratzen. Nik ingo detena da, gainetikan bota. Argazkitan ikusi da, danetan gainetik agertzen da. Ni gainetikan botako diot. Bueno, a ver, azkenean jendea hori jatela doalako, bertara, ez? Saltza hori jatela doalako, suposatzen dut. Eta bida. Hementxe, hauxe da gaurko errezeta eta nire sekretua. Venga, guain, dastatzera. Bai. Bana, puntatxo hau. A ver. Basujan, nahi beste patata, Armin. Nik, benetan, hau, zoragarria dago, eta nahi beste azpizuan, ero sekretu jango du. A ver. Ona saltza, Ondo egiten, no? Oso ona. Zapore pilo bateko saltza da. Bikaina. Egia da, igual askore gehiago izango litzake, baina bere puntxuan eta horrela. Ehala. Ba, hojan da, normalean arraia izaten da eta ero aragia, baina gaur alderantziz, aragia eta orain arraina. Itxasoiarra Menier erala. Sukaldaritzako, nik uste klasiko handietako bat, ostaletzeko eskola guztietan erakusten dutena, eta lehen esan dizuena, zureak osagai pilo bat bazituen, nireak osagai nahi eta nahi eskoak dira irina, gurina, limoia eta osagai nagusia erabili behar duguna. Kasu honetan, normalean, miarraia izaten da, baina guk gaurkoan oiarra, jarri dugula. Eta egiteko era oso erraza. Sartaki batean gurinaren erdia eta oliba olio txorrota jarriko dugu, eta gurina bitza botatzen hasten denean, oiarrai gatza bota, irinetik pasa, eta 3 minutu aldeatetik frigitu. Buelta eman, beste 2 minutu izan, atera, limoi zukua eta gainerako gurina bota, ondo nasi, saltza lodi bat lortu arte, eta hau arraiaren gainetik bota, perresila gehitu eta zerbitzatu. Orduan, ezer baino lehen, Uxe, ingo itxuana, hau beti dana, inbar dana, menierrera, edozein arrai enebiltzen duzuna, irinetik pasa, eta gero frigitu iten da. Frigitzeko osagai nagusia gurina izango da. Erdia, gurina erabiliko du, eta beti ni behintzat gurina erabiltzen duanean kozinatzeko, ze erre egiten da ez dela temperatura pixkat ematen badiogu, nik oliba olio erabiltzen dut, baina ez dut edozein oliba olio erabiltzen. Nik Urzanteren oliba olio extra virgina erabiltzen dut. Bertakoa 100% naparra, 0 kilometroa, hau da, bertako olibekin egindako kupaz zoragarria eta denetako balio duguna. Entzala bat ontzeko, frigitzeko, barazki batzui gainetik botatzeko, mediterraneoko dietako, nahi eta nahiezko osagai bat, hemen ekoizten dana, eta bertako baserritarrei laguntzeko modurik onena. Guk hemen oliba olio hau erosita, diruak hemen etxean geratzen dira. Orduan, kalitate honekoa, ona, merkea eta bertakoa bada, zein da, onena. Urzanteren oliba olio extra virgina. Beraz gogoratu, gurina erabili behar duzue, beti olio pixka bat kalterik ez dio egiten. Orduan, hau, hemen bitxait botatzen hasten denen pixkat, pasatuko gatza botako gure oiarrei, eta irinetik pasa ondoren, bertan frikigituko ditugu, eta hau fina dira. 2 minutu alde bakoitzetik nahikoa izango. Guk hemen zorte handia daukagu, olioarekin zegia, Frantzian beti oia guztia gurinarekin sukaldatzen dutela. Eta kilore olio asko da. Baita. Baina guk hemen olio ona eta, virgen extra dakegunez, aprobetxatu inbarra daukagu. Bai. Bueno, orain, oiarra ari zarazu prestatzen, miarekin zerikusi handia daukan arraina da, oso gertukoak dirana, 2 lauak, esan duen bezala, hau merkeagoa da, bestia preziatuagoa da, beraz, gastronomian asko erabiltzen da, gure gastronomian, eta ikusten duzuenez, begiak nola dazken hor goran da arrain laua, zuria, leuna, eta horregat badakizu zeratik handezken hor goran. Hau jaiatzen dira, gure arrain normala moduan, baina gero, bizitirenez, arean hor ezan da, zapaldu egiten dira, eta begiak egiten dira,
gora behira jartzen dira, baina berez, beste arraia bezalakoa dira. Eta izkutatzeko balio dira, ez justu dijoazte, beren itxas ondoan, ondarraren gainean. Eta hortxe, bida, begien bitartez goikoa begiratzen dute, ikusten dute, eta ondarrarekin izkutatu egiten dira. Bitu, lehenkoan esate zenean, izenun, astelenean ezein unin limoi musa eta nire limoiak, hau edia gure etxeko limoiak. Imperfektuak. Benetazko limoiak. Itxusia dira, bete apiskat hemen garbitu inbar izan dut, honek hemen, onjo ematera dauka, baina gure etxekoa dira. Eta horrek esan nahi du, goi oliba hon batekin edo zein limoik ez dio balio. Aizu, batzukua badokate, Ez, benetan, oso honak aidi ateatzen, eta asko ematen du, esate izut, oine aurten, limoia dauzkagu, oparitzeko, saltzeko moduan esan nahi nuen. Oparitxu, ez da oparitxu. Zuri prezio berezik. Ondo, turroientzako edo, balioko luke. Bai? Bai, limoiak. Baina igual asko beharko genituzke, Itzengo, lasai armentzan. Arbola batekin ez dakit, ingo egin dute. Babia, itxaso jarra erabiltzen ari da, baina kontuz, ze Kadizen adibidez, oiarrataz hitz egiten denen, beraie daukate beste arrain bat. San Pedro arraina dena. Ezautzen dut. Hori da, beraiek horrela deitzen diote jarri, beste arrain bat da, eta garrantzitsua, hori da, erosterako garaian edo, etiketa ondo irakurri, ze igual nastu egin gaitekzke. Ja. Guk hemen bertako oiarrata gainean, normal, presioan, horretin amapiku euro inguruan, handixo bat, txikiagoak, guk etxean handia bada, egia da, aragia eta atara iten dietu umei, eta xerratan, aurten gauantan zen gendun, da xerratan atera nien, eta aragi zuri, garbia, umei, gure etxean umei asko, umei eta umei ez dienei, nauzi ere asko gustatzen zaigu, eta ni normalean nolan, irinetik eta bakarri frigituta, menierreran, gabonetan egin dut zerbait berezi moduan, baina gure etxean irinetik pasa, oliotan frigitzen ditut, baratxuri atal bat hor botatzen dut, eta horrela jaten ditut. Eta ero, ez dakit. Umeek aragia jaten dute eta beste gaineko guztia aita txupatzen dut. Han iretzen naiz. Nutrizio aletik ere esan oso osasuntxua direla, proteina dituzte, B multoko vitaminak, fosforoa, selenoa, omega 3a, berez, gure dietan, beharrezko arrain bat izan ditzeke. Eta nik uste dut, normalean, askotan, ez da, arrandegian normalean aurkitzen den arrai horietako bat izaten da, ez gaina, ez da, nik hemendik, ez jakintasunetik, sasoia berea, ez dakit, nik egia da urte guztian aurkitzen dute hemengoa, eta gaina bertona harrapatutakoa moduan ikusten da, orduan ez dakit kanpotik hartzen duten, nik uste bertakoa dela. Bertakoa, igual hemen pistifaktoriak eta horrela... Oiarra, ez dut, nik oiarra ez dakit dagoen, badakit erreboioa baietz, lupiak eta urraburuak eta baietz, baina oiarra ez dakit, ez dakit nik bertan bada hon, holan, ez dakit, aztegikoa, hori ezingo nizuke esan. Jendeak atzea botatzen dio edo pistifaktoria entzuten dunen eta horrela, eta, ondo elikatuta balma dago arrain hori eta horrela... Armitz, guk gaur egun jaten dugun, txerrikia, beikia, dana aztegikoa da. Dena da aztegikoa, egia da, arraiakin, eta batzutan nabaritzen da. Baina, ez dakit, natura, pake pixka demon behar dugu, itxasoak txikitzen ari gara denak. Hori da. Eta, alde hortatik ez dakit. Hemen, limoi zukua botako diogu, dena, gurina, gainerako gurina eta oin saltza, ikusten duzu, fina dala, eta gurinak ingo diona da, hemen, nik aipatu izan du, gu Frantzian lan iten genduenean, saltza danak finak ziren, eta gero loditu dana gurinarekin, hartzen zuen hor xefak, sugaldari buruak, eta pera da kajak zeuzkan, holako kaja handi bat gurinarekin, eta gurina bota eta saltza guztiek, gauza bat esan, nahiago et loditu gurinarekin, ez irinarekin baino, Bai, gurin salia zara, bai, Ni bai. Nik irina, etxian, saltzak eta ni beti hor, era klasikokoa naiz, beti holan, kipula eta erregosten dute da hori, kipula horri koiarakadatxo bat irin botatzen diotero, gero ondo nazi, eta ero saldarekin ero guzti. Eta hori, denetarako egiten dute, holan, ez da, hortan, egia da, igual, egunerokotasun baterako, irinarekin hobeto, ze egia da, igual, gurinak, loditasun horrek, igual, gehiago betetzen dizu, edo betearazigo sentitzen zara, orduan, irinarekin alde horretatik, igual egunerorako, bai. Baina nahi bestela saltza on bat,
urinarekin, oso krematxua dira. Dia pixutzua, pixka. bai, pixutxuak dira, bai. Bai, pixutxu. Bueno, hemen, sartu du bertan, irekin aldi bat emango dio bertan, Bai. Eta, oin, gatz puntuan eta beti zerbait maira atara baino lehen, mesedez, gatz puntua probatu. Limoi, puntxu hori badaukez. Dauka, oso txiste hon badago hau daztatutakoan, baina ez diatu uste nire lantaldekoak gehiago botatzen. Moztu egin dute. Ja daude modu hortak. Esaten du errepikatu egiten naizela, baina hori adinean kontua dira. Zuei ere, ero zuetako batzuei gertatu zaizua agian, baina, bueno, egia da niri hau mikatza iruditzen zaidala holan daztatuta, gero, mikatza dagoela. Eta horrek estralurtar bat ez dizu ekartzen gogora. Ete. Zuk hori ez hau, zuetzako ete izango da, Oso pelikula, efektu... Pare bat aste zurekin eta ja entzundet. Txistia, ja badakit. Bai, Ekipo, honek gauza niri, ni holan, ja, egin holan, Zer, ez dela jentiak izango, txikilloi nola errepikatzen da, ez? Bueno, gure Menier saltza, listo, eta hemen daukazue, itxaso jarra Menierrera. Perrexi, pixka gainetik bota. Venga. Eta? Txarraskarekin? Bai, mesedez. Meikua. Eman. A ber. Atal honena hori da. Hau da, eskubikua. Nietzako, bai. Solomuen gainekaldia. Bale. Hor, gainera egiten bazue miarraiakin, bakizu alde bat iluna badaukala bestea baino, alde iluna lehengo lodia, hau da gainekaldia, komeni daikia. Eta guai, azalakin eta dena. Beti. Gentia ni, arrandei dagoetan, azala kenduko izot, azala jatekoa da. Hombre, egaluzian, ez? Bastela? Vamos. Nabari da, limoizukua. Bueno. Bere, puntua ematen dio. Eta beste era ezberdin bat hola. Ez? Arraina beti labean olioarekin, baratxuriarekin prestatzen dugunez. Limoi ekologiko erabili. Limoi, etxeko, esken nabari da. Eskerrik asko. Haken potentziarekin. Oin ze... Esueretan, bere bikotea nabaritu dio eta guk ere, bai. Arrapatu dio. Bueno, eskerrik asko. Agur.